Bloxy tresna nola erabili azalduko dizuet, ikasleen Chromebookak kudeatzeko. Lehenengo irakasle gisa sartuko zarete, orduan Bloxy idatzi, eta Googleen agertzen den lehenengo aukeran sartu, eta Sign in as Teacher klik egin, horrela zuen kontuarekin, Googleeko kontuarekin sartzeko. Beraz, hor klik egin, saio hasi ez baduzu hasi zazue, eta onartu. Ondoren ikasgela bat sortu beharko duzue. Ni sartzerakoan baditut ikasgela batzu, baina hemen azpian jarriko du crear una nueva clase. Orduan, hor klik egin eta idatzi zuen ikasgelaren izena, kolore eta gauza horiek aukeratu. Eta iraupena jar dezakezue, 50 minutu jar dezakezue gure klasean iraupena. Eta gero, create class sakatu. Orain gela berria sortu da, bertan klik eginez, kodea ikusi ahal izango duzue. Beraz, klik eginez barruan sartuko gara, eta orain ikaslei eskatuko diegu Bloxyn sartzeko ikasle gisa. Orduan ikasleak, ikasleek hor agertzen den kode hori kopiatu beharko dute. Arbelean proiektatu edo idatzi dezakegu. Eta orduan beraien Chromebooketik leiho berri batean sartzeko eskatuko diegu, orduan Bloxy Students idatzi beharko dute. Eta hor Bloxy Student portal atal hortan sartuko dira eta Sign in with Google eta baimena emango diote. Beraien segurazki bakarrik beraien agertuko zaie. Eta orduan, hor klik egiterakoan irekiko zaie horrelako leihatila bat. Eta hor itxasi beharko dute, idatzi beharko dute, guk arbelean erakutsiko diegu kodea. Join class sakatu, eta horrela ikasleak barruan egongo dira, eta guk hemendik kontrolatu ahal izango dugu nola erabiliko duten ikasleek. Beraz, gure kontutik sartzen bagara, hor ikusiko dugu ikasle bakoitza, hor lizentzari gabe agertzen da, ni neu naizelako, baina beste ikasleak sartzerakoan, adibidez nire pantaila bidali ahalko diet, edo buruak bera edo sagore egiteko eskatu, webgune desegoki batean badaude ura itxi eta bar. Orduan horrela erabiltzen da.